Mario, pozik, oso pozik nago berriro ere hemen zuekin egoteaz. Gu sortu ginen enbor bedetik sortuko dira beste akzioen da bestiak. Eta gaur rain izen hemen ikusten nuelarik, ba horixe sentitzen nuen. Izan ere, niretzako laudio izan da Pablo den herria. Pablo alkate zeneko herria. Pablo ikusi dut alkate, Pablo ikusi dut legebiltzarrean, Pablo ikusi dut udalbiltzan, Pablo ikusi dut kartzelatik ateratzen. Pablo da gure pazientzia estrategiko hori. Hori denbora guztian bidea jorratzen eta urratzen eman duen pertsona hori, komunitatea egin duen gizon hori, eta orain gu guztiontzat eta sortuko diren berrientzat erreferentea den gizon hori. Eta nik niretzat, Pablo, ohore bat da, gaur zu hemen egotea, eta berriro ere, hainbeste erakutsi diguzun horrek gurekin tarte hau pasatzea. Eskerrik asko. Poza handi badala zuek hemen egotea, zuen ilusioa, zuen indarra, zuen grina, zuen elkartasuna, elkarbanatzen, kanpaina hori geratzen zaizkion egun honetan, beroa ematen, egun fresko honetan, niretzako privilegio bat dala berriro gaur ere hemen egotea. Privilegio bat dan bezala, ba, adibidez Mikelekin edo Eba eta Eba eta Josu eta hainbeste lagunekin, Itxasorekin hemen egotea, ez da, ze iruditzen zait, bueno, ba, politika egin daitekela leku askotatik. Politika egin daiteke irainetik, eta ikusten ari gara. Politika egin daiteke deskalifikaziotik, eta ikusten ari gara. Baina politika egin daiteke maitasunetik. Eta nik Mikel eta Ebakin politika egin dudanean hori da jaso duena, maitasuna. Adibidez, Mikelek, Mikel Oterok badaki ni pozik nagon edo oso pozik nagon segunetan niretakoiek ze zarata egiten duten. Hori horrela da, gero kontatu dizuen nahi badu. Eta hori anekdota bat da, baina egia da, ez da zuei kontatzen dizuetan kontu bat, egia da, berak badaki. Eta niretzako horrek bere biziko garrantzia du, ze non kokatzen gara politika egiteko? Ba, politikan kokatzen gara zintzotasunean, eskrupuloekin. Politikan kokatzen gara guztioi loak entzen diguten gai horretan. Eta gauzak konpontzen direnean edo bideratzen ditugunean, unkitzen gaituzten edo posten gaituzten leku horretan kokatzen gara. Eta garrantzitsua da politikan non kokatzen garen eta nondik abiatzen garen ikustea. Eta esaten dugunean politika itxaropena dela, esaten dugu beldurraren aurrean eta beldurtu nahi gaituztenen aurrean, guk itxaropen hori eta leku horretatik egiten dugun politikari jartzen diogula eta ematen diogula bidea. Maitasunaren bidetik, soluzioen bidetik, politika jende guztiarentzako egitetik, inor bazterrean utzi gabe politika egitetik, hor kokatzen dugu gure politika egiteko modua. Eta uste dut horrek gauzak beste erabatera egitera garamatzala, beste erabatera. Horregatik gero eta jende gehiago nahi du Euskal Herria Bildu, eta horregatik gero eta jende gehiago ari da biltzen Euskal Herria Bildura. Hori garbi eta garbi baita. Bi ereduren artean aukeratu beharko dugu hauteskunde hauetan. Herria beraiena dela usten dutenen eta bueno, ba, herria hortxe dagoen zerbait, datorren igaldean garrantzitsua izango den zerbait, baina datorren lau urtetan alde batera utzi daitekeen zerbait dutenen eredua, edo herriarekin batera, komunitatearekin batera, irtenbideak, konponbideak eta erronkei begietara begira, politika egingo duen Euskal Herria Bilduren artean. Hori da aukera bat, eta beste aukera bat da nola gobernatuko dugun. Roziok, Gasteizen hauteskundeak irabazi zituenean, nik neuk Gipuzkoan hauteskundeak irabazi dituenean, eskua luzatu genuen, eskua luzatu genien gainerako alderdi politikoei,
kolaboraziozko eta kooperaziozko gobernuak egiteko. Eta herri honen gehiengo bat bazter utzita, betiko akordioak Partido Popularrarekin babesa hartuz, hobetsi zituzten. Hori da beste eredu bat. Eta horrek ere garbi, argi geratu behar du gaur. Partido Popularrari zentralidadea emango dioten akordioak egingo ditugu, edo Partido Popularra bazter utzita eta eskuineko ultra guztien politika xenofobo, arrazista, emakumeen kontrakoak, politika sozialen kontrakoak erdigunera ekarriko dituzte, edo herri honetako gehiengo handi batzuk kontuan izan da eta esklusiorik gabeko politikak egingo dira. Guk oso argi daukagu, orduan orain dela urte bete eskua luzatu genuen eta orain berriro ere gauza bederako luzatzen dugu. Jendea zaintzeko, ze zertarako da politika, jendea zaintzeko ez baldin bada. Ni donostiarra naiz, gipuzkoarra, eta batzutan iruditzen zait, badaukagula gipuzkoa zentrismo bat gipuzkoarrok. Gure tokitik eta gure ekarpena egina zinulako despreziorik gabe, baina begiratu beharko geniekela eta interesgarria dela oso begiratzea Euskal Herriko beste ertz batzuei. Eta oso interesgarria izan da Lapurdi, Nafarroa Behera eta Zuberoari begiratzea hainbat eta hainbat gauzetarako. Oso interesgarria izan da Nafarroari begiratzea beste hainbat gauzetarako. Eta ezinbestekoa da orain Arabari begiratzea egin behar dugun bide honetan aurrera egiteko. Arabatik etorriko da dago garaipena. Arabatik etortzen ari dago garaipena. Arabatik datorren lako Euskal Herria bilduren potentzialidade handi hori. Nik uste dut, Euskal Herria bildu eza osatzen dugun pertsonak ez garela ezaugarri bakarrekoak. Eta Araban hori oso ongi gorpuztu dezuela. Eta hori denok ikasi behar dugula Euskal Herria bildun. Ertzei begiratzen, bai ertz geografikoei, baita ertz pertsonalei ere, eta ertzak erdigunera ekartzen. Uste dut politika askoz ere hobea eta askoz ere eraginkorragoa izango dela horrela. Segurunago, igandean oso emaitza onak izango ditugula. Sinetsi behar dugula gure gaitasunetan. Ez dugula gure ahotsa galdu behar, ez dugula gure lekua galdu behar, bezala gure ahotsa eta gure lekua kendu, beste batzuk hartuko dutelako. Yo quiero pediros una oportunidad sobre todo a las personas que todavía no habéis votado a Euskal Herria Bildu. Hay un partido que defiende las cosas con toda la intención de mejorar la vida de la gente. Hay un partido que defiende que las cosas se pueden hacer de otra manera. Y ese partido es Euskal Herria Bildu, es esta comunidad. Por eso os pido que nos deis esa oportunidad. Sin insultar, sin amedrentar, con propuestas concretas para problemas concretos, para retos enormes que tenemos como país y como pueblo, sin amedrentar, con esperanza, porque el cambio es esperanza, lo decía Inice, el cambio es esperanza, porque queremos cambiar para avanzar. Para avanzar más, para avanzar mejor, para avanzar todos y todas, para no dejar a nadie atrás. Por eso queremos avanzar y eso para nosotras es esperanza y eso para nosotras es cambiar. Egun gutxi geratzen dira kanpaina hau amaitzeko, baina nik kanpainak hartzen ditut Euskal Herriko itzuliko etapa bat balira bezala. Orain arte egin dugun lana ekarri dugu etapa ondaraino eta etapa honetan esango dugu datozen etapan egingo ditugun gauzak. Eta hori ari gara egiten, proposamenak mai gainean jartzen, Osakidetzarako, etxebizitzarako, krisi klimatikorako, zaintzarako, industria eta enpresa eredurako, etengabe ari gara proposamenak mai gainean jartzen. Eta izango dugu datorren igandean aukera oso on bat
sekulako jauzi bat emateko. Eta horretarako ainizek esaten zuen bezala, zuetako bakoitza, gutako bakoitza gara garrantzitsua. Boto bakoitza landu behar dalako, kalez kale, herriz herri, auzoz auzo, etxez etxe, boto bakoitza izango dalako garrantzitsua. Izango da garrantzitsua Euskal Herria ezkerretik eraikitzeko, feminismotik eraikitzeko, lurra zaintzetik eraikitzeko, elkarbizitzatik eraikitzeko. Eta elkarbizitza aipatzen dudan honetan, besarkada bat Palestinara, Palestinara, genozidio izugarria jasaten ari den Palestinara, besarkada bat. Eta aldarrikatzen dugu ebendik estatu bat beraietan, guretzat nahi dugun bezala, guretzat nahi dugun bezala, ez garelako inor baino gehiago, baino ez dugulako inor baino gutxiago izan nahi. Lagunok, gure askatasuna delako. Gora Euskal Herria askatuta!